Irristakorrak ziren bai, harri horiek, baina gustora sentitzen nuen urgazi hori nirean kartartean. Berekat badira, lastan goxoak, gusturan enbilen ondartzan plisti-plasta gora bera ur gainean murgilduta. Betikoa, historioz zoragarria gertatzen zitzaizkitana imaginatzen dut ondartzako area zapaltzen dudan bitartean. Piraten agordaiak, altxor ezkutuak, urpeko abenturak eta zein baino zein divertigarriagoak. Adinari dagokion ipuin tipikoa idatzi du. Kontakizunak badu tradiziozko ipuinen eskema eta eskema hau ondo jarraitu du. Euskara maila ona du eta egokia idatzita dago. Lehenengo saria kristalezko botila izeneko ipuinarentzat eta egilea da Elaia Cayetano Montoya. Kartzelan zeuden robot guztiek unax jutzen zuten, eta poliziak ere egunero deskarga elektriko bat botatzen zion unaxi. Aspertu naiz, hemendik atera behar du. Adinari dagokio, fantasia eta ingenuitatea nabari zaizkio. Graziaz kontatutako istorioa. Bigarren saria, robot ieslaria. Egilea, Eneko Aznar Flores. Osteguna da eta eguna beti bezala hasi. Amak egunero bezala esnatu nau eta gosari goxoa prestapetik. Jantzi, hortzak eta horpegia garbitu eta motxila bizkarrean dudala ikastolarako bidea hartu dut. Ipuin xamurra, ez du tragikotasunetik kontatzen. Gaixotasunari buruzko dokumentazio nabari da eta horrek sinesgarritasuna ematen dio. Lehenengo saria, Txorien Joan Etorriak izeneko ipuinarentzat eta egilea da Oiane Urkola Lizarri bat. Neskatila zoragarria zen aurra zenean. Egia horia zuen eta oso lutzean. Haizea zebilenean, hiria eran nola ibiltzen zen ikustea gustatzen zitzaion. Oso ederra. Historio bat. Bien arteko mugak lantzen ditu, hizkuntza landua darabil. Bigarren saria, Tximeleta hilak berpizteko itxaropena izeneko ipuinarentzat. Egilea, Aitziber Zubeldio Lasagasti. Martxoaren 28a, goizeko 6ak. Gaur, udaberriko egun arraro horietako da. Eguzkia dirdirka dagoen arrenkia da, aspaldi da ez duela lehen bezain beste txutzen bederatziak, eta ez duela horrein beste berotzen haren suak. Haize hotzak kaleak zeharkatzen ditu. Zuaitz amarretan azten hasiak diren ostoak alde batetik bestera dantzaraziz, eta paseoan dabiltzanei hotzikarak sortuaz. Ipuinaren segida mantentzen jakin du. Kontakizunaren sekuentzia ongi jarraitzen du eta bukaeran ez da erortzen. Oso ondo idatzita dago. Lehenengo saria, begietako zatia erantziz ipuinarentzat, egilea Araitz Igerategi Lizarralde. Nik idatziat ipuia pareja bati buruz neskak tratu txarrak jasotzituna. Eta azken hasiera baten baztana kontuatzen, baina azkenen aurreiteiona situazioa. Zer iritzu zaidala egunerokotasunen pasatzean zeuz eta importantzia manbaztaiona. Eta, hortan oinarritu nahiz abidatzeako. Eta, beste gabe eskerrik asko. Nire hauan, irribarre lotxati bat agertzen da batzuetan. Izan ere, enaiz oso pertsona baikorra eta alaia. Nire gorputza pixka bat lodia da, baina ez diot garrantzia askorik ematen. Izaeraz oso neska itxien naiz, oso jende gutxirekin hitz egiten dut eta zoritxarrez sarritan bakarrik egotea gertatzen zaio.
Suspentsiari eusten jakindu eta elkarrezketa egokiak sartzen ditu ipuinean zehar. Bigarren saria ontz zuriaren gerizpean izeneko ipuinarentzat. Egilea Naia Sarasola Fernandez. Nire ipuina da neska bat, ez dakala seguridadea bere buruangan, lotxatia dela, eta bere amonak oparitutako musu zapi baten, enigma bat aurkitzeula bere buruen konfiantza gehiago ukitzeko eta seguridade gehiago lortzeko. 8. apirila da, egutegia mutu zedeken. Urtaro hotza da ordea. Hiria esnatzen ari. Eguzkiz irekarragatu dute ustekabean beste behin. Azkarregi hasi da eguna. Jendea presaka da behin. Ipuinaren neurria eta ritmoa ondo orekatu ditu. Neurrira egindako ipuina. Ez zaio ezer falta, ez da sobra ere. Hizkuntza oso ongi jarri du kontatu nahi duenaren mende. Prosa zorrotza eta bizia du. Lehenengo saria, Katu kaleak izeneko ipuinarentzat. Egilea, Irune Gozalo Erro. Ipuia hau, historio ezberdinez osauta dago, bertan, adibidez, emagaldu baten bizitza kontatzet, alkoholismoa ere jorratuet, eta nire intentzioa gehien bat zan errealitatea eta gizarteko desorekak modu poetiko baten azaleratzen. Goibiko solairuko lehioa irekita dago. Ohe gainean dagoen postaileko hartzak ilarginantz begiratzen du. Eta logelan, laino ilun bat ez bete. Orain, ezin du kasi miliardia idosi. Oso grafikoa eta plastikoa da. Komikiarekin lotura duela esan liteke. Xehetasun makabro eta narreta jarriaz, sinesgarritasunera iristen da. Bigarren saria, Odol Beharra izeneko ipuinarentzat eta egilea Sergio Sánchez Morey. Ipuin hau, hasiera batean, erlaziorik ez duten bi historiorekin hasten da, baina honek aurrera egiten duen heinean, haien arteko lotura geroz eta gehiago estutzen da. Heriotza da gehien bat jorratzen den gaia, baina ez heriotza polita eta lasaia, bortitza baizik.